Begira gizon horrek zein txakur ederra duen. Nirearen antza hartzen diot, tamainan bada ere. Eixo? Eixo, zatean. Politia txakurra, usaitu. Eskerrik asko. Defentse. Baina dominatzailea da, Zer da, chihuahua bat, o zer? Erdi chihuahua, erdi biluzi, horrak dibira. Bizkar guzti oso hile gutxi dauka. Nasketa bada beraz. Nasketa bat, nire izeba zanaren txakurra zan, persona genial bat zan, bilotzonekoa, kristau handi bat, oso persona eskuzabala, eta bere hiltzarien, bera 10 urte zitun, eta nirekin etorri zan Parisa bizitzen. Jarri ez zuekin? Zurekin? Bai. Izena zein da? Txuti ateratzen zen niri, nik olako bat badut antzeko bat, ez da olakoa, baina txikitxoa zeitzen du. Argi. Argi da, argi. Gure osabateo leongoa zen, da nik esan dion zerretik ez dio gartzen gauxa, oso txikila zen, etxera etorri zen gauxa, da esan osabak ez du laundu esango, eta orduan argi jarri zioten, da argi du izena. Gunirea mini pintxerra da, ez da... Ze polita mini pintxerrak gustatuko, bai, graziosua da. Ora, hor tripa goraka. Ze polita, ze fina. Graziosua dia. Zer da, erra edo emia. Hau emia. Oso emia eta zuia? Oso arra. Oso arra? Oso. Elkar ezagutu behar lukete igual, egunen batez, Txikitak eta politak izango liake. Bai, ez da. Oso. Nik entzegu abeslaria naiz, da entzegu orduak oso aldakorra dazkat. Abeslaria zara? Bai, da orduan entzego egunetako ordutegiak asko aldatzen dira, baina bera nola xarra dan, antzai egoten da oso ondo, eta pazientzia handiak, eta apapa, mie bizaritzen diot, apapa ateratzen gara 3 aldiz egunien, baina aldan bezala, eta oso ondo. Nik bi pianistekin lan egiten dut, eta bihar entzego bat daukat, eta ez zire bezala daukat, nahi belen zuet horri, lasai. Hemen esaiatzen alduzu. Hoixe, ikusi guzu. Bai? Bai, franzoen mentxe bizia. B, zazpi bost, bat, zei. B, zazpi bost, bat, zei. Klabez, horrela funtzionatzen da. Dana, Parismo zeina. Parisen nola da? Da gero bigarren bat dago. Zerin kontu zebili behar da. Zen. Guazen, argi, etorri maitia. Eta mentxe dago gure laguna, François Harry, oso pianista hona ikusiko zu. François, bonjour, de la part de Pellion. Eta orain egingo dugu, garbizok egindako moldaketa bat, oso itxas gizonen kanta berezi bat, asko ezagutzen duzu. Entzun dezagun bat, ira. Hoxe. Ni naiz kapitan pilotu, ni naiz kapitan pilotu, neri bihartzait obeditu, obeditu. Ni naiz kapitan pilotu, ni naiz kapitan pilotu, neri bihartzait obeditu, obeditu. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera, moruman sartzen azaineri. Bombilun bat eta bombilun bi, eragilok saldi arraun horri. Merci beaucoup. Ederra, latza, txalo baino bakarrik noiz. Latza, zein darra, ze potentzia. Bai, zea. Fresko-freskoa gaurko beruakin. Baina Parisko gura oso ona da, kare asko dauka, baina oso ondo dago ikusiko zo. Urekin? Urte asko dago. Bai, erdin. Ai, ama, hau egarria. Horren whisky bizkata. Tira, hau bai. Whisky xumia da, baina ondo sartzen da. Nik esan behar dizut nien naiz oso whiskizalea. Bueno, ez dut gorputza egin behintzat, momentuz. Nik oso gutxitan dut dut, baina zu etorri zea, da dauka zeioa. Plazerra. Askotako. Ei, berdin. I like it. Ona ez? Gustatu egin zait. Jo, Parisen bizi, opera abestu, tenore izan, eta pixkat utopikoaren sensazioa ematen dit. Ez da, zu nola ikusten duzu hori ez? Sentsazio hori edo, entzuten duzunean historia nizu ezagutu gabe. Entzun eta hori, pelikula historia bada, oze? Bezi zuet esan, baina berbanak gustatzen zaidara bai hori, orain kontuatzen bizitza pixkalta analizatzen azten naizenean, erronkak gustatzen izkit hori bai. Diputazioan lehen egiten nuen, oso lan xume eta oso politan neukan osatzekina, Orfeoi Donostiarrian abesten nuen, eta nire gure izan aizuten zergatik ez abesten hasi serio. Eta konjunturak lagundu egintzean, eta aurrela hasi nintzen. Gauzatxo bat erosi dizut. Bai, opari txiki bat. Ezuta da, ikusten egin zela, badakit nik musikalen mundua eta operarena gauza ezberdinak dira, musikalak, baina nik daukat pasio bat, eta nire pasioa da, nire aitari esker, nire pasioa da Los Miserables.
Victor Hugoren obra hori, ez? Eta jo, ikusi dut figura txiki bat, eta ekarri zut zuretzat. Victor Hugo. Zesate eso. Asko apreziatzen dut. Benetan? Benetan. Ez da, gustatuko zaizu. Asko, erabat. Eskerrik asko. Bai, gustatu. Asko gustatu zaizu. Bai, benetan. Nola ikusten zuzuk euskara, erdera, ingelera, frantses? Ni frankismoaren garaian jaio nintzen, eta espainol oso ondo hitz egiten dut, eta asko maite dut kultura hori, baina atzerrian ez du ezertarako balio. Da hizkuntza handi bat, da hizkuntza tzar bat, baina bere aruaia bukatzen ari da, eta hori ikusten da, hori nabaritzen da, Donostiakotan izanen, edo latinoekin hitz egin da, ze ultranazionalismo hispanofonoa daukaten. Euskara eta ingelesakin mundu guztia. Euskara eta espainolakin, Ribera maian bukatzea izakizua, oporrak. Gehiago ez dizu ematen, hizkuntza hondeia da, baina ingelesa da, euskaldunon etorkizunak dira, euskara eta ingelesa.